Egunon, ongi etorriak guzti hori, 2024-25 urteko Aurresku Ligako txapelketa berri honetara. Esan txapelketa hori Gipuzkoako dantzarien biltzarrak antolatzen duela eta laguntzaile 3 erakunde: Donostia Kultura, Kutxa Fundazioa eta Gipuzkoako Foru Aldundia. Goiz honetan zehar 2 txapelketa ikusiko ditugu, 2 sailekoak, batetik D saila, helduenak lehenengo ikusiko ditugu dantzan, eta ondoren B saila izango da. Dantzari bakoitzak 2 dantza eskainiko ditu txapelketa osoan zehar. Beraz, lehenengo txapelketa horren aurkezpenari dagokionez, esan D sailako dantzariak ikusiko ditugula dantzan, 2010 eta 2011 urteen artean jaiotakoak, 13 dantzari arituko dira lehian, 2 dantza eskainiko dituzte, Graziana soinuzarra eta aurkez aurke. Hori dantzariek egin beharreko lana. Dantzariak laguntzen oso garrantzitsua musikariak. Jada hor ditugu, oholtza gainean prest, Hernanitik datoz, Julen Beraza lehen ahotsa, Mikel Ortiz bigarren ahotsa, Manes Zabaleta silbotea eta Enaitz Mendizabal atabala. Horiek oholtza gainean lanean arituko direnak, baina hor aurrealdean ere badira oso lan garrantzitsua duen epaimaila osatzen duen 3kotea, Naikari Bizuete Lezoarra, Makin Etxebeste Oiartzuarra eta Xabier Mendezabal Donostiarra. Eurek erabakiko dute nortzuk irabazten duten, eta irabazlei dagokienez, lehen 3 sailkatuek hor mahai gainean ikusten ditugun trofeo horiek eramango dituzte, baina hori bai, partaide guztiek eramango dute garaikurra etxera. Aurkezpenak eginda, ikusleentzako 2 ohar, 2 eskari oso berezi. Batez ere, dantzariei errespetua zor diegu, lan handia egingo dute, urduri egongo dira horietako asko, 2 eskari, bat, mugikorrak sakelekoak, itzali. Eta bigarrena, dantzariak hemen dauden bitartean, aipatu dut bakoitzak 2 dantza eskainiko dituela, mesedez, ez sartu, ez atera. Esan dugu, urduri egongo dira horietako asko daukate jokoan, horietako askok, lan asko egin dute, beraz, mesedez, ikusleak txintxoportatu. Gauza guztiak esplikatu ondoren, hasiera emango diogu txapelketari, 13 dantzari lehian, D sail honetan, lehenengo dantzaria aduna herritik dator bera, Aiara Aburuza da.
txapelketako hurrengo dantzaria Legazpitik dator bera, Eider Carballo.
Hurrengo partaidea Asteasukoa da, bera, Julen Lertxundi.
Hurrengo dantzaria, Errenteriatik dator, Maiana Grazia.
Urrengo dantzaria Lizartzatik dator, Onditz Esnaola da bera.
Hurrengo partaidea Tolosakoa da, Amane Uranga.
Txapelketako 7. partaidea Pasai Donibanetik dator, Dane Castillo da bera.
gure hurrengo lehiakidea Tolosatik dator, Naroa del Río da bera.
ongi etorri emango diogu Legazpitik datorren Jon Alberdini.
10. dantzaria Aresotik dator, Kintzara Gurrutxaga.
Urrengo dantzaria, Errenteriakoa da bera, Mairi Maia.
Hurrengo dantzaria Amasa Bilabonakoa da, June Aguado. Venga, más ahí.
Eta D saileko azken partaide edo dantzariaren une iritsi da, 13. Zizurkilik dator Nora Davila.
D saileko txapelketa amaituta, 5 minutuko atsedenaldia hartuko dugu hurrengo txapelketari ekin aurretik. Egunon, ongi etorriak, batzuek goizean goizetik hemen zarete, beste batzuk orain iritsi berriak. 2024-25 urteko Aurreskuligako B sailaren txanda da. Orain, 10 dantzari ikusiko ditugu lehian oholtza gainean, 2012, 13 eta 14 urteen artean jaiotako dantzariak dira guztiak, 2 dantza eskainiko dizkigute, Erribera, Soinuzarra eta Legazpi 8koa. Hori izango da, hor aurrean jada prest dagoen epaimahaiak baloratuko duena, epaimahaia, Naikari Bizuete Lezoarra, Makin Etxebesto Jartzuarrak eta Xabier Mendizabal Donostiarrak osatzen dute. Eta noski lanean hemen nire atzean jada prest, Hernanitik etorri zaizkigun lau mutil hauek, lau musikari hauek, Julen Beraza lehen ahotsa, Mikel Ortiz bigarren ahotsa, Manes Zabaleta Zilbotea eta Naitz Mendizabal Atabala. Esan noski, txapelketa batean gaudela, ikusten duzute hor mahai gainean ze sari dauden jokoan, lehen 3 sailkatuek trofeoa eramango dute etxera, baina guztientzako ere egon badago sari bat. Beraz, aurkezpen guztiak eginda, orain zuei, ikuslei dagokizkizuen 2 ohar, bata, telefonoak itzali. Telefonorik mesedez ez dezagula entzun, batez ere hemen lanean, dauden dantzari hori oso urduri batzuk, konzentrazioa galez dezaten. Eta bigarren ohar bat, mesedez, dantzan ari diren bitartean bakoitzak 2 dantza eskiniko ditu, ez mugitu. Bestela batzuk despistatu egiten zaizkigu eta hemen alduten, hoberena egin behar dute, ordu asko egin dutelako lan eta entsaio asko egin dituztelako, lagundu diezaiegun. 2 ohar horiek esan da, txapelketari hasiera emango diogu, gure lehen lehiakidea Lasarte Oriatik dator, Amets Lizeaga da bera.
Oholtzara deituko dugu bigarren lehiakidea, Amasa Bilabonatik dator, Alexandra Maria Plesa. Hurrengo dantzaria donostiarra da, Xavier Navascues.
partaidea Amasa Bilabonatik dator Paule Garmendia. Hurrengo dantzaria, Errenteriatik dator, Maren Zerrato.
ongi etorria emango diogu Zizurkildik datorren Nere Sarasolari. Zazpigarren dantzaria, legazpiarra da bera, Nora Eskudero.
Hurrengo dantzaria, legazpiarra hau ere, Nora Lafuente. Venga, Nora. Hurrengo dantzaria, Amasa Bilagonatik dator, Mali Arrastoa.
Eta txapelketako azken partaidearen unea, Errenteriatik dator, Udane Etxebeste da bera. Hogeita bost Aurreskuligako B sailaren txapelketa amaituta, orain, hor aurrean batuketak matematikak egin beharko ditu epaimahaiak eta erabaki nor irabazi duen gaur, gogorarazi, sariak hor daude, mahai gainean, lehen hiru sailkatuek trofeoa eramango dute etxera, baina guztientzako egongo da saria. Emaitza jakinala, espero 5 minutu barru, bi txapelketen sari banaketa egiten dugu. Bi bat trofeo banaketen une iritsi da. Hirugarren sailkatua, Daniel Castillo Bigarren sailkatua, June Aguado gaurko txapelduna, Onditz Esnaola.
saileko sariak banatzeko. Bigarren sailkatua, Nere Sarasola zuzendaria. Eta besaileko gorko txapelduna, Nora Escudero. Eta txapelketa guztiei behar bezala amaiera emateko, bi txapeldunak, Nora Escudero eta